Kaixo! Gu, Mara, Aren eta Niekaiz gara eta gaur Tolosaldea hitz egingo dizut. Tolosaldea Gipuzkoako lurralde historikoko eskualdea da. Probintziaren ekialdean Nafarroa dago, iparraldean Donostia, hegoaldean Goierri eta mendebaldean Urola Kosta. Tolosa da tokiko hiririk esanguratsuena. Hainbat museo ditu, adibidez Topik museoa, Txontxongiloen museoa da eta eskualdeko tradizio artistikoa nabarmentzen du. Santa Maria Basilika, bere fatxada gotiko bikainarekin, arkitektura zaleentzat derrigorrezko bisita da. Plaza dugu, 3. mailako zezen plaza bat da, eta bertan 5.300 eserleku 5 mailatan banatuta dago. 1903ko ekainaren 24an inauguratu zen. Tolosako zabalgunean eta Oria ibaiaren alboan dago. Bertan, urtean zehar, zezenketak, sokamuturra eta herrikirol apustu naiz txapelketak ospatu ohi dira. Bestalde, Tolosako inauteritan jendez lepo bete ohi da. Arratsaldero ostegun gizenetik hasi eta astearte arte suzko zezenak egon ohi direlarik. Tolosa mendiz inguratuta dago, Uzturre, Hernio edo Alaraz mendilerroa adibidez. Tolosako ibilbide tipikoenetarikoa da, Tolosatik Uzturre mendiaren gailurrera, 730 metro. Iristeko ordubete inguru behar da, eta iristeko modu asko dauden arren bi dira bide ohikoenak. Izaskun ibarra auzoa hegoaldetik zeharkatzen duena edo ekialdetik igontzen dena, aintzinako errukiaren hondakinak zeharkatuz. Tolosaldea ezen sortu erakunde data jakin batean, baizik eta Tolosari zor dio izena eta Erdi Aroan du jatorria Tolosatik gertu dauden udalerrien multzo gisa. Garai hartan, 26 herrik bat egin zuten, eta prozesu hori pixkanak aldatu zen 1615etik aurrea. Euskal Herriko historian izandako aldaketa garrantzitsuenetako bat ikastolak izan ziren. Beraz, hona hemen adibide batzuk. Axular Lizeoa. Ikastola hau Euskal Herriko ikastetxe pribatu eta itundu honenen artean kokatuta da, bere bikaitasun akademikoengatik nabarmenduz. Iraungi ikastetxea. Eskualdean erreferentziazko ikastetxe itundua da, bere ibilbideangatik eta eskualdean ondo funtzionatzeagatik ezaguna. Bestetik Laskorain dugu, 1967an sortu zen. Klandestinitatean, Juan Garmendiak, Manolo Guartek eta Bibiano Larramendik euskal hezkuntza eskaintzeko helburuarekin. Lehenengo klaseak txaleta abandonatu batean egin ziren. Eta 1988 urtean, kale batean haurreskolako gisa funtzionamendua lortu zuten. 1976an eskola eraikin berri batera pasa zen, eta 1976an gurasoen elkartearen eskuetara pasa zen. 1997an ikastolak batxilergoko eskolak emateko baimena lortu zuen, eta erabateko autonomiaz funtzionatzen hasi zen. Ikastetxe integral gisa sendotuz. Leidor ere badaukago Tolosako zinema ofiziala. Hemen, oraingo pelikula jartzen dira eta Juan Garen bakoitzan esango nuke ez dela oso galestia. Tolosaldeko festari garrantzitsuenak Tolosako inauteria, eta ekainaren 24an ospatzen diren San Juana jaiak dira. Jai nagusi horiez gain, urtean zehar azoka gastronomikoen agenda aberatsa eskaintzen du eskualdeak. Hala nola, udaberrian bizguaren eta sagardoaren azoka edo neguaren hasieran txuletaren azoka. Bertako produktuarengatik eta sukaldaritzako kulturarengatik bisitariak erakartzen dituztenak. Tolosan, astean behin, larunbatetan azoka egoten da. Zerkauzian, Euskal Herri plazan, eta bar. Bertan, janaria saltzen dute, eta postu batzuetan arropa eta apaingarriak erosi ditzakezu. Gabonan, garrantzitsuak diren festa batzuk daude, eta horiek izena dute, Santio jaiak. Jai hauek uztailak 24etik 31 izaten dira. Santio jaietan gauz asko egoten dira. Hala nola, txupinazoa, herri-afaria aktibitateak eta bar. Tolosan ere, babarrunaren festak sekulako arrakasta izaten dute, sukaldaritza lehiaketak, aparteko azoka eta musika asko uztatuz. Euskal jaia dibertigarri batek bere leloari eutsi zion, egin irrintzi. Kutsadura handia jasan zuen, bere ertzetan finkatutako industriaren ondorioz. Bereziki, paper industria 20. mendeko 50ko eta 80ko hamarkaden artean bereziki. 1980ko hamarkadetik aurrera. Ingurumena zaintzeko interes handiagoa zegoenez. Industriek hondakin urak
zuzenean ibaiara isurtzeari utzi zioten, eta araztegiak eraiki zituzten ibilgailuen hainbat puntutan horretarako. Gaur egun, ibai horrek urretara itzuli da arrain bizitzaren zanti handi bat. Batez ere, Amuarraina. Hau izan dena eta espero dugu gure bideoa eta gure toldo zaldeako irintzia baliagarria izana. Agur!